Hitzarmen bat eta akordio bat sinatu dugu. Gaur gauzatuko da sinadura hori. Eskualdeen gauden altzatuko udalen iritziz, udalerrien arteko lankidetzarako gaur egungo esparrua eta bat gure beharrekin. Bigarrena, parte hartzen dugun udalon iritziz, une honetan ez daukagu tresna propio eta egokirik sustapen ekonomikoari eta enpleguari begira eskualde mailako egitasmoak koordinatzeko eta elkarlan eraginkorra egiteko. Hirugarrena, sustapen ekonomiko eta enplegurako eskualde mailako lankidetza espresuki horretarako sortutako garapen agentzien eta mankomunitateen bidez gauzatzen da Gipuzkoako lurralde historikoan. Laugarrena, eskualde mailan aritzeak sustapen ekonomikoaren eta enpleguaren gaiari dagokionez, enpresekin, prestakuntza zentroekin eta gizarte eta ekonomia arloko beste eragilekin era bateratuagoan lan egiteko aukera ematen du. Bosgarrena, elkartu garen udalon iritziz, eskualde mailako koordinazioa eta lankidetzari esker udalerri bakoitzaren gaitasunak eta baliabideak hobeto aprobetxatuko lirateke, administrazio burokrazia gutxituko litzateke, giza baliabideak eta baliabide materialak optimizatu ahal izango lirateke eta ekintzen batasuna bermatuko litzateke, interferentziak eta gatazkak saiestu. Seigarrena, hori guztiak horrela aipatutako udalok beharrezko jotzen dugu sustapen ekonomiko eta enplegurako eskualde mailako lankidetza protokolo bat izendatzea. Andoain, Astigarraga, Hernani, Lasarte Oria, Urnieta eta Usurtuko udalerri lantean. Hori, hau dira gure intentzioa, elkartu garen herrien intentzioa, jakin dezazuen Euskal Herrian burutzaldea da halako akordiorik ez daukan eskualde bakarra. Hitzarmen honetara iristerako berramagu hilabete batzuk lanean, baita ez bakarrik politiko mailan, baizik eta oso inportantea da teknikoen arteko elkarlan izan da. Beraz, hemendik aurrera lan gehiago eta aurrera pausoak oinarriak jarri ditugu beste lan egiteko moduan.